Kaixo. Bideo hontan ikusiko dugu adimen artifiziala nola ibili eduki sorrerarako eta nola laguntziak hain. Bai? Beste bideo batzutan bezala kontestualizatu dugu automatizazio eta robotika industrialeko bigarrengo mailan azken erronkan edukiak sortzeko, bai? Azken erronka dela Industri 4.0. Eta bi tresna ikusiko ditugu, ChatGPT eta Claude. Karrera bat eta zergatik ibili adimen artifiziala eduki sorreran. Prompt bat nola egituratu, eskaera bat. Gero bi tresnak, beharkoitza bere adibideekin. Eta edukian balorazioan fasia. Azkenik dinamika bat prozesu hau lantzeko. Sarrera bezala esan, nola ibiltzeak hau, adimen artifiziala eduki digitalak sortu eta hobetzeko. Googleen dakaun bat hobetzeko edo abia puntu bat eukitzeko. Eta adimen artifiziala lagundu dugu, edukiak argillo, erakargarrillo, eraginkorro bihurtzen. Oso lagungarri izango zaigu hortan. Zergatik ibili adimen artifiziala edukian sorreran. Guk emandako eskaera prompt horrekin, da testu inguru bat ondo definitu eskeo, jasoko duen emaitza oso lagungarria izango zaigu, gure lan teknikoa hobetu, eta aurkezteko modua beraztu, eta egokitu. Luzeo, motzo, sinpleo, sakonago nahi deula. Orduan, azalpen teknikoa simplifikatziazka, aurkezpenak edo infografiak sortu, bideotako gidoiak sortu, baina, lehen esan duen bezala, horretako ikasi behar dugu eskaera edo prompt onbat o eraginkor bat iten. Nola? Eta osatu genizake, gorpuan atal desberdinekin, bai? Bat litzake rola eta audientzia, zenentzako da, bai? Zer goeretan gauden, zein den gure testu ingurua eta zenentzako egian sortzen. Ze ekintza oso eduki mota nahi daun sortu. Aurkezpen bat, gidoi bat, testu ingurua, ze proiektutan egia. Kasu honetan, Node-RED da Raspberry Pi erabilera, Industri 4.0. Eta gero, mugak eta estiloa, argila, sakona, motza, luzia. Orduan, adibide bat litzake. Lanbide heziketako automatizazio eta robotika irakasle gisa joka ezazu, eta sortu 10 diapositibako aurkezpen labur bat, Industria 4.0 proiektuan, Node-RED eta Raspberry Pi bidezko datuen kudeaketari buruz. Tonu profesional da erakargarrian. Eta hori ikusiko dugu, zein goli guketen, aurkeztuiko ditugun bi tresnak prompt horrekin. Gero, horrengo tresna ikusiko duna ChatGPT. Edukiak sortuta hobetzeko oso tresna ohikoa, bai? Esan dakoa lehen, aurkezpen gidoiak eta azalpen teknikoa sortu, testu konplexuak simplifikatu eta egokitu, laburpenakin. Orduan, eskaerak 1000 izateak, adibidez, izan leke. Sortu, aurkezpen gidoi bat, Node-RED bidez datua biztaratzen dituen Raspberry Pi proiektu baterako. Eta gero egokitzapena datoz. Adibidez, hobetu testua hizkera argiago eta ikusentzule teknikoentzat egokiagoa izan dadin. Laburro, luzeo. Eta aholku bezala, aipatu, ChatGPTek eman dizkigun emaitza guzti hauek, helduekela azken emaitza izan behar, baizik eta nik baloratu zuzendu eta egokitu inberko dituzkela. Artifiziala lagunduko ditu, baina gu bidatuta. Orduan, ikusiko dugu, emaitza manditu. Biziko osan prompt orokorra, lanbide heziketako automatizazio eta robotika irakasle gisa jokatu ezazu eta sortu 10 diapositibako aurkezpen bat. Hemen jartzen zertaz. Eta orduan, primeran, esateik, hemen dagoe 10 diapositibak, eta bakoitzeko gorpua, honitzake, izeburua, Industria 4.0-ren oinarriak, zergatik Raspberry Pi, zer da Node-RED, Node-RED da Raspberry Pi elkarrekin nola lan daiteuen, kasu praktikoa temperatura monitorizazio bat,
Gero, dashboardak datua nola biztaratu, eta energia eraginkortasun da segurtasun aldia nola landu, eta aplikazio praktikoak, hau da inditen proposamena. Gustatuko zai gehiago, gutxi jo, abia puntu bezala oso potentia, orduan, gero hau joanik egokitu berko luke, tokila, bai? Beti itegu, hemen, proposamena nahi, aldezu honekin diapositiba txantiloi bat, eta sortzia, eta, hau da, ondoren bigarren indeten eskaera. Sortu aurkezpen gidoi bat, noderreden bidez datua biztaratzen dituen Raspberry Pi proiektu baterako. Hemen indita aurkezpen gidoia, diapositiba desberdinekin, ze esan berdeten, zein den diapositiban enuntziatua eta nik esan berko nukena, gidoi bat, aurkezpen egiteko ezta. Lehen genekan aurkezpen horren osagarri. Eta gero, eskatu jot, hobetu testua izkera argiago eta ikusentzule teknikoentzat egokiagoa izan dadin. Hemen indit testua egokitu indit. Hor ja, sartzen ere, aztertze lana, nire gure taldiana, eta hor ja, egokitu horko dugu, gure guztua, bai? Baina izango nitzake, ChatGPTekin nola landu. Cloudekin mantzekoa, baina esan da bezala, Cloudek orokorrian emaitza sakonagoak eta luzeagoak emaitezki, bai? Eta, mila gauza eskatzea, adibidez, sortu noderra den bidez, datua biztaratzen dituen Raspberry Pi proiektu baterako gidoia eta infografia baterako egitura nagusia. Industria 4.0 proiektu batean datuen fluxua esaltzeko. Eta, hoxe, bihurtu hau ikaslentzat ulergarriagoa, gero egokitzapenak izango ja, baina, Cloudek informazio oso komplexu eta asko aztertzeu, eta emaitzak orokorrien sakonagoak eta luzeagoak ematezki. Gero dakatenik laburtzeko eskatzia, baina ikusiko dugu adibide bezala, egin digun. Gaurenea junezkeo. Hemen lehoke. Lehen indeten prompt berdina, 10 diapositibako aurkezpen bat. Netela. Eta orduan hemen daue 1, 2, 3, aurkezpenako diapositibatzeak. Kasu erreala, zergatik ikaslentzat, proiektu idea energia optimizatzea, dashboard interaktiboa. Ikustezue, emaitzak sakonago egite eskitela, sakonagoak. Hemen oharrak eta guzti hori. Oso detailatua. Gero eskatu jot, datu biztaratzen dituen Raspberry Pi proiektu baterako gidoia eta infografia bateko egitura nagusia. Dit oso sakona zenbat ze gauza berko dituzken, baina ikuste zuen bezala hau asko ze teknikuo eta detaile gehiokin eta komplexu hori bai bada. Infografia eta guzti hori. Eta ikusiten oso sakona dela esan dut, bihurtu hau ikaslentzat arinagoa eta ulergarriagoa, gidoi erreza. Daka lehen induna laburrago. Baina, alata guztiz ere, emateituen emaitzak nahiko sakonak izatea, oso potentia. Litzake klotesna. Eta, adimen artifizialak mandizki inditen lanan ondoren, edukean balorazioa nire o gure aldetik izan berko luke, taldian ere, emaitza horren argitasuna, zehaztasuna, egokitasuna, estilua, guzti hori baloratu berdu. Baloratu eta egokitu. Orduan esan dakoa, azken balorazioa pertsonala da beti. Lantzeko dinamikat izan laike,
alde bakoitzak bere errokako eduki digital bat aukeratzea, aurkezpena, infografia, txostena. Gero, tresna bat aukeratzea, ChatGPT edo Cloud, eta edukia sortu, hobeiak lehen dizekena aberastia. Eta amaieran hasierako eta azken bertzioa alderatu, eta baloratzea nola hobetu duen adimen artifizialak. Bai, baina gogoratu, adimen artifizialak ez luke gure ordez edukia sortu behar, baizik eta gurekin batea hobetu. Eta, amaitzeko labur bilduz, ChatGPT testu gideo eta salpen teknikoa sortzeko, tresna harinagoa, orokorrian erantzun harinagoak ematezkit, Cloud eduki luzeak laburtu, egituratu eta aurkezpen eta egokitzeko, eta erantzun tekniko eta sakonagoak orokorrian. Eta esan, adimen artifiziala gure eduki digitalan laguntzaileala, baina sormena eta erabakilean jabia pertsona da. Eta, aurkezpen hau honen ondoren, animatzen zaitugu, adimen artifiziala ibiltzea gure eduki hauek hobetzeko. Baina, gure lana ordezkatu bada. Hau esan, eskerrik asko eta agur.